Kaixo guztioi, ariketa berri batekin gatoz. Aurreko bideoan hitz egin genuen tunelari buruz, zelan erreakzio kimikoetan molak eta molak erlazionatu daitezken. Ariketa honetan emango dugu pausutsu bat gehiago, baina hasiera beti izango da berdina. Lehenik eta behin identifikatu behar ditugu zeintzu diren gure probleman agertzen diren konposatuak. Kasu honetan esaten digute kobre sulfatoa, eta jarri zuet alboan kursiban idatzita berdina, beste izendapenarekin guk klasean ikusi dugun horrekin, kobre tetraoxido sulfatoa, hor daukagu lehenengo konposatua, jarraitzen duzu irakurtzen, eta hemen agertzen da azido sulfurikoa dago modu tradizionalean idatzita, beste nomenklatura honekin baitere izendatu algenuke, baina azido sulfurikoa hain da ezaguna, hobe izena ikasten badugu. Kontzentratuta gero, kobre metal. Horiek dira, agertzen zaizkigun hiru konposatuak. Irakurtzen badugu, esaten dugute. Zenbat masa lor dezakegu. Hau da lortu nahi duguna, eta hau lortzeko daukagu alde batetik azido sulfurikoa eta beste alde batetik kobre metala. Beraz, erreaktiboak, hau da hasieran izango ditugunak, izango dira azido sulfurikoa eta kobre metalikoa, eta bestetik produktua, hau da lortu nahiko duguna, kobre tetraoxido sulfato. Beraz, formulazioarekin ez gara sartuko, baina erreakzioa horrela geratuko zen. Hau dira reaktiboak, hau produktua. Fijatzen bazarete, eskerren agertzen dira hidrogenoa, sufrea eta oksigenoa eta kuprea. Eta hemen guztiak agertzen dira hidrogenoa izan ezik. Batzuetan horrelakoa gertatuko zaizkizue, eta zerbait gehitu barko duzu hemen atzean, eskerran eta eskuinen dauden elementuak berdinak izateko. Ez zaitezte gehiegi zoratu, kasu honetan hidrogenoa falta denez, jarriko dugu hidrogenoa, baina gogoratzen dugu hidrogenoa naturan agertzen zaigula H2 bezala. Horrela jazten dugu eta ez gara gehiago liatzen. Erreakzioa doitu bar dugu orain, eta doitzen baduzue, ikusiko duzue, bai erreaktiboetan eta bai produktuetan agertzen diren elementu bakoitzaren atomo kantitatea berdina dela. Horrek esan nahi du, gure erreakzioa zuzenean doituta dagoela. Ez diogula inolako koefiziente esteikiometrikoak aurretik jarri behar zenbaki hauek berdinak izateko. Batzuetan gertatzen da hau, baina ez beti. Beraz egin ditugu lehenengo bi urratsak. Idatzi dugu erreakzio kimikoa eta doitu dugu. Orain, hasi gaitezke problemarekin. Aurreko bideoan komentatzen nizuen zelan normalean emango diguten konposatu bati buruzko informazioa edo datuak eta beste bati buruzko informazioa galdetuko digute. Kasu honetan datua argi ikusten dugu derela 2,85 gramo. Zerenak azido sulfurikoa. Horrek esan nahi du gure informazioa azido sulfurikoarena dela. Beraz, hau da daukagun datua. Eta zer da eskatzen digutena, irakurtzen baduzue, zein masa lor dezakegu. Zerena kobre tetraoxido sulfatoarena, hau da, galdetzen digute honi buruz, hau da, jakin nahi duguna. Beraz, ja badakigu nondik hasi eta nondik bukatu. Aurreko bideoan, jarriko dugu gorriz, jakiteko hau dela, lortu nahi duguna. Aurreko bideoan tunelaren kontzeptua esaten genuena zen, ezagutzen baitugu honen molak eta honen molak, zuzenean erlazionatu alditugula, koefiziente esteikiometrikoekin. Kasu honetan, koefiziente esteikiometrikoak guztietan dira bat, horregatik ez ditugu inon jartzen, Zer da oso argi izan behar duguna? Mol kontzebetua. Hau da, nik honi buruzko datuak moletan badauzkat, zuzenean egin dezaket tunela honekin erlazionatzeko. Ez badauzkat molak, kasu honetan bezala, gramoak ematen dizkigutela, hau da, masa ematen digute eta ez molak. Masa ematen badizkigute, egin beharko dut aurretik pausu bat molak lortzeko eta gero tunela erabili dezaket. Hau da, molak badauzkat zuzenean tunela. Molak ez badauzkat aurretik zerbait egingo dugu eta horreri nik deitzen diot igogailua. Izena edozein izan daiteke. Igogailua, beraz, igogailutik molak lortzen ditugu eta molak ditugunean tunela erabiltzen dugu. Beraz, nik masatik hasita, ematen diguten datutik hasita, molak lortu beharko ditut, behin molak ditudanean, erabili beharko dut tunela aurreko bideoan azaldu genuen kontzeptua erabiliz, koefiziente esteikiometrikoen arteko erlazio erabiliz, eta lortuko ditut kobre tetraoxido sulfatoaren mol kantitatea, eta behin molak ditugunean, egin beharko dut berriz ere
beste igogailu bat, zergaitik, galdetzen digutena delako masa, bai? Fijatzen bazarete, hemen duda da zenbat masa lor dezakegun. Ez dizkigute galdetzen molak. Molak eskatzekotan, onarte iristarekin nahikoa izango zen. Baina, abiatzen gara masatik, bai? Masatik abiatzen gara, masatik molak lortu beharko ditugu, tunelarekin beste sustantziaren edo beste konposatuaren molak kalkulatu beharko ditugu, eta azkenik beste igogailu bat erabiliz kalkulatu beharko dugu honen masa. Zergaitik azaltzen dut guztia, normalean zuek masa ikusten duzuenean, saiatzen zarete bide zuzenetik egiten, eta erabiltzen dituzuek koefiziente estekimetrikoak masa erabiltzen. Eta hori ezinezkoa da. Erreakzio kimikoak adierazten digute konposatu ezberdinen arteko proportzioa bere atomoetan eta molekuletan. Eta horregatik bakarrik erabil dezakegu mol kontzeptua eta ez masa tunelean. Hau da, tunela bakarrik molekin egin daiteke. Beraz, bideo honetan lehenengo aldiz ikusiko dugu zelan masatik moletara salto egin. Eta honi deituko diogu masa igogailua. Hemen berdina egin barko dugu, baina aldrebes, moletatik masa lortu barko dugu. Beraz, hemen baitara egingo duguna da masa igogailua. Hau izango da, bera doan igogailua eta hemen gora doan igogailua. Zelan erlazionatu masa eta molak. Vale, masa igogailuak. Masa igogailuetan bi aukera daude. Masatik abiatzea eta molak behar izatea, lehen ikusi dugu ezkerreko aldean gertatzen zela, masatik molak lortzea, edo kontrakoa, molak ditugunean masa lortu behar izatea. Kasu honetan, formula berdina da, baina, ikusten baduzue, hau hona ekartzen badut, formula hau lortuko genuke. Hemen zer da garrantzitsuena? N adierazten du mol kantitatea, eta moletan adierazten da. M izango da masa, laginaren masa. Hau izango da ariketak ematen digun datua edo ariketak eskatzen digun informazioa. Eta azkenik M masa molarra. Hau da, mol batek zenbateko masa duen. Informazio hau kalkulatzeko taula periodikoa erabiliko dugu. Hau da, masa molarra ez da izango ez datua, datua izan daiteke, baina taula periodikoarekin lortu dezakegu. Eta galdera bada, ez dauka zentzu askori, ze taula periodikoarek alboan badaukazue, masa molarra lor dezakezue. Beraz, beti izaten da, hau bada datua, hau izango da lortu nahi duguna, eta aldrebes, hau bada datua, hau izango da lortu nahi duguna. Zelan begiratuko dugun masa molarra taula periodikoan eta zelan kalkulatzen den. Orain ikusiko dugu zelan kalkulatzen den masa molarra agertu zaizkigun bi konposatuetan. Alde batetik agertu zaigu azido sulfurikoa, H2SO4, eta beste alde batetik izan dugu kobre tetraoxido sulfatoa, C2SO4. Taula periodikoarekin ikusiko dugu zein den bakoitzaren masa molarra. Taula periodikoan begiratzerakoan horrelakoak agertuko zaizkigu hidrogeno, oxigeno, sufrea eta kuprea. Goian edo zenbaki txikia komarik ez daukan adierazten dugu zenbaki atomikoa, baina guri interesatzen zaiguna izango da bere masa zenbakia. Bai, komarekin agertzen den beste zenbaki hori leku ezberdinetan agertu daiteke depende zein den taula periodikoa. Honek adierazten du hidrogeno atomo baten masa zenbatekoa den oxigeno atomo batena, sufrarena, kuprarena. Hemen alboan kolorekin egin dizuet hau zuek ulertzeko H2SO4 molekula zein itxura daukan. Irudia eta forma ahaztu, jarri dut edozein modutan. Baina esango genuke sufre atomo bat, 2 atomo hidrogeno eta 4 oxigeno. Beraz, nik ezagutzen badut atomo bakoitzaren masa eta ezagutzen badut molekula honetan zenbat atomo dauden bakoitzetik lortu dezaket zein den nire molekularen masa. Beraz, hemen egin duguna da, nola 2 hidrogeno atomo dauzkagun eta hidrogeno atomo bakoitzaren masa bat den, 2 bider bat. Gero, sufre atomo bakarra daukagu eta sufre atomoaren masa da 32, bat bider 32. 4 atomo oxigeno dauzkagu eta bakoitzaren masa dira 16, 4 bider 16. Egiten bauzu guztia, lortzen ditugu 88. 88 zer? 88 gramo izango du mol azido sulfuriko batek. Hau da, azido sulfuriko baten mol baten masa izango dira 88 gramo. Saiatu honekin egiten ea kapasak zareten egiteko, eta erentzi bertan jarriko dizuet. Beraz, kalkulatu dugu gure bi konposatuen masa molarrak. Eta masaren igogailua dauzkazuenean kalkulau beti egin barko duzue. Bakarrik kalkulatu barko duzue igogailuan sartuta dagoen konposatuarena. Baina kalkulu hauek oso ohikoak dira. Beraz, bi hauekin garatzen gara eta jarraitzen dugu gure ariketarekin. Beraz, orain ja hasi gaitezke gure problema egiten. Ja identifikatu dugu datua, identifikatu dugu lortu nahi duguna, badauzkagu masa molarrak, ikusi dugu igogailuak direla masa modukoak, eta tunela egiteko behar genuena zen erreakzioa doitzea eta erreakzioa doituta zegoen. Beraz, zelan kalkulatzen dugu. Lehenik eta behin, hasi bagara beti bezala, datutik, idazten dugu.
Beraz jartzen dugu datua, 2,85 gramo azio sulfuriko. Orain, egin behar duguna da, pausu hau, beheranzko igogailua. Masatik abiatuta lortu nahi ditugu molak. Beraz, masa daukagunean, nola egin behar denez, zati M, hemen egin beharko duguna da, azido sulfurikoaren masa molarra jarri, baina aldrebez, zati M behan agertzen delako. Gero ikusiko dugu hemen nola hori den gertatzen. Baina hemen nola M handia behan agertzen den, honi bira eman behar diogu. Beraz, idatzi behar dugu, beste modu bat jakiteko ea bat mol goien edo behan agertu behar den, gogoratu bihurketa faktoretan gure helburua dela, gutxinaka anulatzea, ezta? Beraz, gramo goien agertzen bada, hemen gramo H2SO lau behan agertu behar da, beraz, bi hauek anulatzeko. Vale. Baina, eragiketa honekin lortuko genituzkeia azio sulfurikoaren molak, baina horrez gara geratu nahi. Behin hona heldu garenean, egin nahi duguna da tunela, eta tunela egiteko goratu behar duzue, erabilarra ditugula hemen aurren agertzen diren koefiziente estequiometrikoak. Beraz, honela geratuko zen. Beraz, horrela geratuko zen, gogoratu bat ez direla idazten, hemen jarritut gorriz, baina ziren idatzi behar, baina jarritut jakiteko hemen agertzen diren zenbakiak, hemen agertzen dena eta hemen agertzen direnak direla, bale? Badirudi txorakeri bat dela, baten batek esan dezake, baina segite egiten dugu bider bat zati bat. Matematikoki txorakeri bat da, baina lortu dugu azido sulfurikotik abiatuta ikusten baduzu eta atzetzen baduzu hau honekin eta hau honekin ja orain daukaguna dira kubre bisulfatoa edo kubre tetraoxido sulfatoa. Ja lortu dugu egitea lehenengo igogailua eta tunela. Ja hemen gaude. Hemen dauzkagu gure kubre sulfatoaren molak. Eta lehen esan bezala, orain egin behar dugu igogailu bat gora. Hau da, molak dauzkagu, baina masa eskatzen digute. Beraz, biderkatu behar dut bere masa molarrarekin. Baina zein da kupre sulfatoaren masa molarra? Lehen kalkulatu dugu. Beraz, biderkatu behar dugu hemen honekin. Fijatzen bazarete, lehen egin dugu bat mol, zatilara 38 gramo. Eta hemen bat mol behan agertzen da. Hemen M handia zatitzen agertzen da, eta hemen M handia biderkatzen agertzen da. Hori da lehenengo arrazoia, eta bestetik, lehen esan dizuedan bezala, hemen gramo agertzen bada, hemen gramo anulatu barko da, eta hemen goian daukaguna da mol CuSO lau, eta nahi dugunez hau tatxatzea honekin, hau behan agertu bar da, ez daiteke goian agertu. Vale. Baina dena den, ariketa asko egiterakoan geroz eta ubertu lortuko duzue. Behin hau daukazuen eginda, egin duguna da. Hemetik abiatu, datutik, ona jaitsi gara, hemen. Gero, ona etorri gara, hemen. Eta gero, gora igo gara, ona. Beraz ja daukagu, masa, zerena, onena. Segin bar dugu, 2,85, bider bat, bider 159,5, zati, 88, bider bat. Eta maitza, hau emango digu. Hain zuzen ere, ariketak hasieran eman digun emaitza. Bukatzeko, oso argi izan behar dugu, bai? Hurrengoa. Hemen, datua jarri dugu. Hau da, datua beraz, berdez jarriko du. Hau, datua izan da. Eta hortik aurrera egin duguna da. Hau izan da, beheranzko igogailua, hau izan da, tunela, eta hau izan da, goranzko igogailua. Zergaitik, hau guztia ulertu behar da? Ez, hau da, nik azaltzen dizuedan metodoa, ez dakit, hobetu ulertzeko edo ez galtzeko, ze batzuetan ikusten dugu hau guztia eta ez dugu ulertzen. Beraz, nik azaltzen dizuet igogailuak eta tunelak, hau argiago izateko. Hurrengo bitetan ikusiko ditugu, igogailu motaz berdinak, tunel motaz berdinak, baina struktura beti izango da hurrengoa. Dena den, nik uste dut, ariketa batean, hau bakarrik idazten baduzue, nahikoa izango dela hemen barreratuta dagoelako hemengo informazioa guztia.